Kaixo, Joseba, Estitxuzupe deitzen naiz, eta naizta urretxuarra izan, hemen gaude Tolosan, Gorregi baserrian, San Esteban auzoan, eta hemen ekoitzi egiten ditut Tolosako babarrunak. Eta gaur ere kotxiko dizuet, nola dan prozesu hori eta bilketa pixkatera egingo dugu. Tolosan bi soro ere inditut, honek 2009 metro karratu inguru ditut, eta besteak 2300 metro karratu inguru. Eta guzti honetan hasi nintzen, oindela urte batzuk, bereziki ama izan itzanen, arduratzen ninduen asko, zer jate zuten esamelarek ez. Eta baita ere fraisoron egin dituen, horrelako ikasketa batzuk, nekazaritza ekologikoari buruz. Han hasi nintzen teknikari batekin, gaztenek proiektuarekin asko lagundu zidatela. Eta, hasi nintzen baratza batekin, eta horrek eraman nindun babarrun elkartera joatea, babarruna ereitea, eta geroztak hasi nintzen egiten, pixkat gustatzen zitzai delako, eta lana bada, baina baita ere nire terapia, isia eta gimnasioa. Babarrun elkartean 40 piko kide gehan, eta aro batzuk ditugu elkarte barruan. Hazia da Tolosako babarrun elkarteak kontrolatzen duena eta ematen duena. Ezin da beste bat izan. Guk, ekoizleek, daukego obligazioa elkarteari gure produkzio guztia saltzen. Eta gero, elkarteak dauke obligazioa gure produkzio guztia erosten. Hau da, gero, guk egiten duguna da, leka guztik hartu, ja presta denen hartzeko lehorrak daudenak, sakutan eramaten ditugu elkartera, han elkartean iten dana da aletu, gero kongelatu, txomorroak entzeko, eta gero poltxaratu iten dituzte. Beraz ja, poltxetan, salgai jartzen dira. Azuketan, supermerkatuetan, eta hori guztia elkarteak egiten du. Aldi berean loretzen ez dira bezala, heldu ere ez dira aldi berean heltzen. Hau da, ez oin ikusten dezuten bezala, hau berde-berdeak daude, oin digan ez daude lehorrak, hau lehorrak daude. Hauek lehortzeko bidean, orduan berez lehorrak daudenen hartu behar ditugu. Ezetasun maila finko bat eduki behar du. 11,14 bitartekoa. Handikan behera edo gora ezin ditzakegu eraman. Ikusten dezutenez, modu ezberdinak daude babarrunak eskeitzeko. Kasu honetan nik egiten detena da, bari arten sarea jartzen dut, hemen ikusten dezuten bezala sarea dago. Babarrunak egiten duena da, giratu eta enroska hutzen da, eta orduan goraka joten da, hola ezin txilikatutak gelitzen dira babarrunak, eta ere lehortzeko oso ondo dago. Hasieran, maiatzan egiten dena da, lurrari ongarria bota, buelta eman traktoreekin, eta gero traktoreekin baitere jartzen zaio plastikoa. Pixka belartxarrak ekiditzeko. Gero egiten duguna da, erein, 2 botatzen ditugu zuloko, eta gero egiten duguna da, bariak jarri 3 metrotara, gero sarea, eta gero hemendikan goian, beste tutore txiki bat, ari bat, ondo eusteko, zekero honek pixo asko hartzen du, eta jaitsiten dira pixka babarrunak. Iaz, ia 500 kilo atea zian bi soroetatik, eta iazan oso produkzio urte hona izan zen. Baina aurten oso produkzio txikia izatea espero dugu. Zin izan da arazoa, 2 hilabete hauek uztaila eta abuztua oso lehorrak izan diala. Eta zaporearen inguruan, nire naiz oso aditua, hori Josebak jakingo du asko zazobetonik baina berez Tolosako babarrunak sortzen duen saltxa hori, salda, oso bestelakoa da. Loditu egiten da, eta hori lortzea oso zaila omen da beste babarrun batzutan. Tolosako babarrunen bereizgarritasunetako bat da beltz-beltzak direla eta puntu txutxuri hori dauketela. Eta 2 hazi mota ditugu, hazi txikia eta hazi handia deitzen diguna. Hauek hazi txikiak dira eta besteak nahiko handiagoak dira. Joseba, eta prozesu guzti honen bukaeran hemen ditugu Tolosako babarrunak kilo erdi eta kiloko poltsetan. Beraz, badakizu, gonbidatuta zaude bilketara etortzeko.